Mailuan goiteanaz, eta 15 urte daroiet azokako argazkizek ataratzen, azokako argazkilari ofizial moduen edo. Hemen goizien batzen gara, beratzi aldiean edo, eta pizkat banatzen dugu lana, ez? Eta orduan, nik hartzen dut programatxo bat, eta apurke, hainbat toki ezberdinetan dauzen, ekitaldi importantienak edo behintzet, nahi dugune da pizkat ekilibrau, ez? Bai hautzenea, bai irudienea, eszenatoki, hainbat gunen argazkizek ekilibrau, eta gero eta leku gehienetara llegau. Hori da geure helburu, ez? Argazkizekin. Gaurko egune hasi da irudienean, kameratoiaren argazkiza egiten, gero handik hautzeneara junnaz berritzarren kontzertu bat aratzen. Gero hortik, areto nagusira, Bernardo Atxaga eta Anarirekin beste solasaldi bat egongo da. Ointxe, momentu bat eukidot akto baten eta beste baten artien, eta aprobetxetan dut eginikoe deskargetako, eta apurke jun argazkizek ikutzen eta bialtzeko medioetara edo web horri zen sartzeko zuzenean. Digitalera pasatu dugunien, guretzako askoz lan gehitza daudeko. Zelen egiten zinun zure argazkizek, bai zuri eta beltzien eta diapositibak, eta horra amaitzen zen egune, ez? Gero gorde eta hurrengo baterako, baina oin, deskargau, bidali, retokau, zentzu horretan guretzako txarro izen da digitalerako pasua. Normalian kamera honekin lan egiten dut, pizkat akto ofizialak edo resoluzio oso handian egin behar diezen argazkizek eta beste txikize erabiltzen dut gehiago, adibidez, pizkat diskrezio gehiagorekin, imagen, espontaneuek edo hartzeko, dabilen jentie zelan berbaiten dauen, edo detaile biziak be bai, ez? Ni gustora ibiltzen az txikiarekin. Adibidez, oporretan edo viajien hoienien, neure argazkizek honekin egiten dut, txikizarekin. Ze da beste lan egiteko erabat. Eta hau gehiago da, lan tresna bat, ez? Gero eta zailago da, gauza barrizek topau edo... Oin guneak eta sartu dienetik, behintzet eskaintza zabaltzen da bizkat, zelen zan estanak eta estanak. Orduan, oin kontzertuak, antzerkisa, pizkat, aberaztasun gehiago, irudi aldetik behintzet.